Bueno, arratsaldeon guztioi, gaur bukatzen dugu ja foro erlijio eta kultura foroko 11. jardunaldi hau. Gaur kontan on Jose Ignacio Munilla Donostiako gotzaina daukagu gurekin, eta berak emango digun hausnarketa hitzaldia izango da pertsona eta errukiaren inguruan. Eskerrik asko, don Jose Ignacio, zure baiezkoa hain azkarra izateagatik, eta gurekin hemen izateagatik, eta besterik ez, zuri pasatzen ditu. Bueno, nondik hasiko naiz. Esango dizuet, Elizaren bizitzan, bat azkenengo urtetan, hamarkadetan esango nuke, munduaren globalizazioa aurrea junainean, komunikabideen eragina askoz ere handiagoa izateagatik, aita santuen karisma pertsonala, Elizan aztarna handia uzten du, dudari gabe. Ez dela bakarrikan egiten duen magisteritza, egiten duten gobernua, baitaren bere karisma pertsonala eragina handia izaten dula gure bizitzan. Eta, Juan Pablo Bigarrenaren karisma, behar bada fedeak gizartean, historian, izan dezaken eraginean, oinarritua izan dela, askok eta askok esan dute, Juan Pablo Bigarrena izan dela, itxaropenaren aita santua. Benedikto XVI, nik uste bere karisma bat izan dela fedea eta arrazoia bilak elkarren arteko elkarrizketa bultzatzean, egilaren bila bizitzea, nik uste bere askok eta askok esan dute beren karisma izan dela fedearen karisma, ez dugu astuko nola bea deituzun Elizari fedearen urtea ospatzera. Eta Frantziskoaren karisma, Juan Pablo Bigarrenarena itxaropena izan baldi bezan, Benedikto XVI fedea, nik uste Frantziskoarena karitatearena edo errukiarena dela. Eta behar bada, guandikan ez dakigu, hau asko esatea da, baina behar bada historiera bera pasatuko da errukiaren jubileoa deitzeagatik, eta jubileo honek izan dezaken eraginagatik behar bada pasatuko da historira. Hortaz bada nire asmoa da, nire badakit egun hauetan jardun degula, jardun dezutela errukiari buruzko ikuspegi ezberdinetik, jakina nire ikuspegia teologikoa izango da, gotzainak eginda ze ikuspegi izango da ikuspegi teologikoa errukiarena. Ze kontzeptu daukagu errukiarena? Teologiko ikuspegitik, katoliko ikuspegitik, zein da benetako kontzeptua? Numaitetik anasteagatik, esango dut nire iritziz, eta neronek nire kasa pentsatutako gauza da, ez noa ni honekin tesis egitea, baina nire iritziz, hiru gaizki ulertzek edo desitzuratzeak ikusten ditu dalanik errukiaren konzeptuan, gaur egungo kulturan. Lehenengo desitzuratzea edo gaizki ulertzea ikusten dut erruki konzeptua errelatibismoak kutsatua. Ze modutan ikusten da hau? Askok eta askok dutena, lasai, ez dago zertan keskaturik, jainko errukitsua da, ez dago inungo problemarik zerrekin ez. Nolabait, ematen du errukia eta errelatibismoa ia gauza beretsua diela. Jainkoaren errukia azken batean, pekaturik ez dela, esateko aipatzen da. Ematen du, jangoikoaren irudia, aitaren irudia baino gehiago, aitonaren irudia dela. Eta badakitu hemen aiton batzuk izango diala, errespetu guztikin, baina aitona, ematen dugu aitonari juten zaiola, paga eskatzea, baina aitonak ezin dezake bere bilobari zer exigitu. Ematen du jangoikoaren irudia, ia aitona batena dela,
aitaren batena izan behar, izan gabezta. Astu eginda, behar bada, Kristok evangelioan bioz berritzera dei egiten digula, ekintza honen fruituak ematera dei egiten digula. Hortaz bada, niretzako hause da, lehenengo irudi desitzuratua, edo oker ulertua. Erruki kontzeptua, errelativismoak jota, kutsatua. Bigarrena, erruki kontzeptua emozio utzera mugatua. Emozio utzera. Zemudutan ikusten dugu, gaixoa, pena ematen didazu, guztiz unkitua sentitzen naizu, horrela ikusita ematen du errukia dela, emotibismo edo empatia utza. Jakina hori ere bada errukia behar du empatia bat, baina hortan bakarrik geratzen baldin bada, ez dugu lertu errukia berekin daukarren eduki guztia, gero esango dugun moduan. Era honetan errukia izatea norbait konsolatzea besterik ez da, konsolatzea. Erdaraz esaten da, ez da, el que no se consuela es porque no quiere, ematen du boda, konsolatze alperrikako bat edo. Hirugarrengo gaizki ulertzea edo desitzuratzea. Erruki konzeptua etzipenaz kutsatua. Etzipenaz ze modutan? Bueno, nik uste gaur egun zorionez, oso zaila da jainkoa jantenisten erara ulertzen duten pertsonekin topo egitea. Zaila da. Jainkoaren maitasuna asko azpimarratu duen eta kristau mezuaren ardaz bezala aurkezten duen Elizaren predikuak, nik uste oso sakona izan dela, eta desegin du jainkoa erruki gabea den irudi okerra. Nik uste hortan lan handia egin dela predikazioan. Baina, norberaren kasuan, gauz bada, teorikoki, ezta? Teorikoari dagokionez, danok esango dute jangoikoa ona dela eta errukitzua dela. Baina, norberaren kasu konkretuan ez da gauza bera gertatzen askotan. Askotan gertatzen da, sinisten dela jainkoa errukitzua dela teorian, baina gero ez diogu geure buruari barkatzen. Gure etzipenak edo eitzaropenezak jainkoa bestekin errukitzuago dela gurekin baino sinistera eraman gaitzakela. Barkaezina da neria, barkaezina, nik ez dut erremediorik. Ez dut erremediorik. Nerekin berandu iritzi dira. Bueno, orduan nik ikusten ditut hiru desitzuratze edo gaizki ulertzeak, hiru hauek. Sakondu dezagun errukiaren konzeptu katolikoan. Lehenbiziko hasi gaitezen etimologiatik. Etimologia misericordia nundi datorren, oso etimologi garbila da. Etimologia aldetikan latinez dator, eta hor hiru hitz daude, misericordia. Hain zuzen miseri da behartasun, korkordiz bihotza, ia besteenganako. Hain zuzen, etimologiari eutzita hitzonek esan nahi du, beharrean daudenikiko elkartasuna agertzen duen bihotza izatea. Dudari gabe. Hortaz, lehenengo, hemendik ikusten atea dezakegula, lehenengo definizioa. Lehenengo definizioa, edo esanaia errukiarena. Hauxe da. 3 definizio ingo ditut. Eta lehenengo hauxe da. Zoritzarrekoen gana, edo doakabekoen gana, erabat emana dagoen karitatea. Karitatea ematen da, zeren gainen. Misericordia, benetago miserabilia denen gana. Bihotza eroriko da miserabilia denen gainera. Horixe da. Zoritzarrekoen gana, doakaberen gana, erabat emana dagoen karitatea. Jakina, karitatea bat da, baino karitatezko modu batzuk diferentia dira. Errukia karitatea da, baina modu bereziko karitate bat.
karitatea. Maitasuna era askotakoak izan daitezke jakina. Maitasunak edo karitatea. Baina, zan dezagun, zate baterako, eskonduen arteko maitasunaren ezaugarri nagusia ez da errukia, ez da izan behar ere, arriskutsua izango zen, ni nire emaztea maite dut errukiagatik, hombre, errukiagatik, errukiare tarten izan behar du, errelazio guztietan, baina behar bada, ez du izan behar karakteristiarik importantena matrimonio baten. Ni aita maite den nire aita eta nire ama, baina errukiagatik maite ditut, hombre, ez da normala hori izango. Jainkoak gizakiari dion maitasuna bai, batipat errukian datza. Jangoikoak gure ganako duen maitasun klase, maitasun estilua. Eta jangoikoak guretzan duen maitasuna guk besten ganako izan behar dugun maitasunaren eredu bihurtzen da. Bera, gure ganako errukizko karitatea dauka, eta guk baitare guri erakusten digu bestekiko maitasuna izaten, errukia izaten. Jo dezagun Bibliara, beste pauso bat, aurrepaso bat eginez. Errukiaren kontzeptu biblikoa, Biblian asko lagunduko digu, dudari gabe. Exegesis biblikotik, bertatik hasita, adiera edo asko, zanai oso aberatzak aterako ditugu. Juan Pablo Bigarrenak, Dives y Misericordia izeneko enziklikan, behakan oso exegesis sakona egin zuen errukia zer den esplikatzerakoan. Etan, beak esan zuen, hebrerazko bi hitz erabiltzen direla errukia, miserikordia, esplikatzeko itun zarrean. Lehenengoa da, jesez hitza, eta bigarrena da, ramin. Esplikazio hau, Dives y Misericordia izeneko enziklikan barnean dago. Hain zuzen, 52ko zenbakiaren oineko oharrean, ez dago testuan, baizikan eta oineko oharrean, 52ko oineko oharrean jarrita dago enziklikan. Oso oineko oharra luzea da enziklikartan. Eta esaten du jesez hitza, Jabek duen leialtasunetik datorren jarrera da. Jesez hitza da, nolabait jangoikoa leiala da, guztiz leiala da, betiko leiala izango da gurekiko, naiz eta gu leialak izan ez beha gurekiko leiala izango dela, guztiz errukitzua delako, eta hori da jezeren konzeptua. Eta esaten du, Juan Pablo Bigarrenak, honek nolabait gizonezkoaren alderdi maskulinoa adierazten duela. Dala nolabait jangoikoaren errukia gizonezkoaren alderdi maskulinoa. Eta beste hitza da ramin. Eta hitz honek amaren maitasun femeninoa adierazten du. Rem da amaren erraia. Maitasun guztiz doakoa da, azpimarratzen du, ez merezitako zerbait. Dala maitasun samurra, pazientziez beterikoa. Eta aldi berean, sormena izateko kapasa. Hain zuzen, bere erraietatik jaiotzeko kapazitatea, gu jaiotzeko kapazitatea daukala. Nolabait esateko ama batek engendratu egiten gaituela, sortu egiten gaituela. Bueno, orduan bada, beak esaten du, jesez hitzak, baldin bada gizonezkoaren alderdi maskulinoa, jangoikoagan proiektatzen deguna, ramin dela emakumezkoena, amaren batena. Hemendik ze ondorio ateratzen dugu. Bibliako izkeran, bihotza eta erraiak hitzak baliokideak direla.
Bilak baliokide direla. Ez dut esango etimologikoki, baina bai semantikoki. Esanaiari dagokionean. Beraz, Jaungoikoaren baitasuna aipatzeko Jesusen bihozberaren irudia erabiltzen dugunean, Jaungoikoak bizi berri batera sortzen, ernetzen gaituela. Esaten zaigu honekin. Jesukristoren bihotza Jaungoikoaren ama maitasunaren irudia da, eta maitasun horrek duen indar bizi emaileaz sendatu egiten gaitu, berreskuratu, berregin, berriro jaioko bagina bezala. Jaungoikoaren errukiak bizi berrira jaiotzeko aukera ematen digu, Jesusek beharrezkoa dela berriro jaiotzea dioenean Jaungoikoaren erreinuan sartu ahal izateko. Akordatzen zeate Nikodemoren hitzak, ezta? Harriduraz galdetzen dio Jesusek, ote daiteke gizakia amaren zabelean eta berriro jaio? Hori posible ote da, ba? Hau da Jaungoikoaren errukiak egiten du miraria. Bai, posiblea da. Errukia da amaren zabelean berriro sartzea eta berriro jaiotzea. Hauxe da, baita ere Bibliaren esegizetik ikusita ateratzen dugun ondorioa. Hortaz, bigarrengo definizioa. Bigarrengo definizioa hauxe da. Errukia ez da doakabengarangako kupida edo pena sentitze hutza, ura, doakabea, bere zoritzarretik ateratzen duen grazia ere bada. Baita ere, grazia bada bea, bere pobreziatik, bere pekatutik atera ahal izateko. Garrantze handia du, adiera honek, edo esan nahi honek, lehen aipatu dugun errukiaren oker ulertutako esan nahi zuzentzeko. Errukia sentipen afektibo ultzea edo baliz bezala. Gogora dezagun behin berriro, errukia bizi berrira sortzen gaituen grazia ere badela. Bihotza eta umetokia, uterua, ia gauza bera dirala Jaungoikoarentzako. Behar bada, Bibliako hitza, bihotza, gero kulturaren poderio zenbat gizaldietan erromantikoan, zentzu erromantikoan hartu da bihotzaren irudia. Agina, arboletan elkar maite dutenak jartzen duen bihotza eta emate duen zentzu erromantikoan hartu da. Baina ez dako zer ikusirik zentzu erromantiko hori Bibliako zentzuarekin. Hau, ondo ulertzeko nik ejemplu bat jarriko dut. Gure ganatzeko, gaurkotzeko, eta zer eragina daukan Elizako bizitzarekin. Askotan gure aita santuak aipatu izan du, beak Elizarekiko duen asmoa edo ametza. Eta beak esan digu, beak amesten dula Eliz bat ganpamentu lekuko ospitalekua, esaten du abea, ezta? Hospital de campaña, nahi lukela, ezta? Eliza horrela, irudi hortan ikusita, kanpalekuko ospitalea, baina kanpalekuko ospitalean ze modutan erabiltzen da medikuntza? Osa, ze modutan erabiltzen da medikuntza? Askotan, gure, jakina, giza medikuntzan, kanpalekuko ospital baten dudari gabe erabiltzen dela medikuntza minak arintzeko bakarrik. Beste erremediorik ez bai dago. Mina daude eta behintzat arindu egiten ditugu. Kalmantea badela edo arindu. Baina arazoa konpondu ezin leke. Ezin leke. Azpiko gaitzak askotan sendatu ezina gertatzen da. Kanpalekuko ospital batean. Baina hori Jaungoikoari hori ez zaio gertatzen. Hain zuzen, gu Elizaren ekitea ez da bakarrikan jartzen
zainketa aringarriak aplikatzerakoan baizikan sendabide terapeutikoa jartzean. Zaniet honekin, Jangoikoarentzat ez dagoela ezer ezinezkorik. Jangoikoaren grazia ez dela zainketa aringarria bakarrik, ez da hortan mugatzen. Oinarrizko arazoa sendatzera iristen dela. Oinarrizko arazoa. Hortaz guretzako errukia ez da bakarrikan aizepena bintza pixkat sentipen batzuk eman dizaizkiegun eta pixkat bere mina arintzeko baizikan eta da barruko arazoa konpontzea. Jakina, barruko arazoarik importantena pekatuari erantzuna ematera, Kristoren erantzuna. Parentesis bat, nik uste oso importantea izango dagoen egitera noan parentesisa. Errukiaren konzeptuaren atzetik zer dagoen. Dudari gabe errukiaren konzeptua ondo ulertu ahal izateko aurre kontzeptu bat ondo ulertzea oso garrantzitsua. Zertaz ari naiz? Ari naiz justifikazio edo berrerospenaren konzeptuari buruz ari naiz. Segun justifikazioa edo berrerospena ze modutan ulertzen da, jakina horrek eragina handia izango du gero errukia ze modutan ulertzen dugun. Danok gogoratzen dugu, Luterok erabilietako irudia dudari gabe oso erakargarria. Luterok erabilietako irudia justifikazioa edo berrerospena zer dan esplikatzerakoan. Berak pertsonalki aurkitu zuen ezintasun esperientzi bat. Jak esaten zuen, ezintasuna bilatzen zula bea santutasunerako bidean aurrea egiteko. Ez da Luteroren esperientzia bakarrik, hori askoren esperientzia da. Hemen gaudenen artean ere, nik uste danot badaukagula, nolabaiteko esperientzi hori. Ez dakite aurreal noan, edo batzuta ematen du atzean noala nire kiristau bizitzan hori askotan sentitzen dugu. Eta bea, ezintasun hortan, esplikazio bat bilatu zuen. Jangoikoak ez du espero nigandik ni ekintza honak ematea. Jangoikoak ez du espero nigandik ni santu izatea. Bera erantzuna da, fedeari esker eta ez ekintzei esker lortzen dela justifikazioa. Are gehiago, ejemplo bat oso garbila jarrizun, soroan zabaldua dagoen zimaurra, edo goroz mordo bat han soroaren erdian dagola, zimaurrez beteriko goroz mordoa geu gera, eta Kristok dakarkigun berrerosketa zoro osoa bere zimaurreta guzti estaltzen duen elurte bada. Jangoikoak bere errukiz elurte bat botatzen du bere errukia eta jakina elurra dana tapatzen du. Eta goroz mordoaren horren azpilan zer dagoen inork etzun pentsatuko zuen hor elurra bakarri dagoela eta azpilan zimorra dago, ezta? Horrela omen da jangoikoaren berrerospena. Estali egiten du jainkoak bere errukiaz gure pekatua. Baina teoria oniburuz Trentoko kontzilioak erantzuten du. Eta esaten du justifikazioak santifikatzea esan nahi duela. Justifikatzea eta santifikatzea bilak gauza bera direla, eta ez direla bi gauza diferente. Justifikatzea dela persona zuzena santua egitea. Orduan izinlike bakarrikan tapatu. Zinrike bakarrikan pekatua tapatu, baizikan eta santifikatu. Honek argitzen digu gauzazko, jakina, esate baterako zergatik sinisten dugu guk purgatorioan edo garbitokian, jakina, ez dagoelako egiazko justifikaziorik, santifikaziorik gabe. Eta orduan baitare purgatorioan betetzen da, osatzen da, bizitza honetan izan ez dugun santifikazioa.
Hortaz, hau oso garrantzitsua da. Errukiaren kontzeptua ondo ulertzeko, aurre kontzeptu da ondo ulertu beharra justifikazioarena, berrerosperarena. Baina beste bat ere bai, ez hori bakarrik. Oinarrizko beste arazo bat dago hemen ere bai, hau ondo ulertzeko. Askotan eta askotan errukia justiziaren aurka azaltzen zaigu gure kulturan. Edo karitatea egiaren elkarren kontra. Karitatea edo egila, justizia edo errukia. Eta hau hemendikan desitzuratze oso potentia dator. Nolako kaltea egin duen justizia eta errukia, egia eta karitatea elkarren aurka jartzeak. Nolako kalteak egin duen gure kulturan eta gure pentsamenduan. Gure teologian ere bai. Hori ondo ulertu alizateko lehendabizi, gauz bat esan dezagun, justiziaren kontzeptuaren inguruan dauden oker ulertzeak salatzea egin behar ditugula. Lehenengo pausoa da. Izan ere, kontzeptu horiek ez dute inolako zerikusirik kristau ikuspegitik duten esan nahiarekin. Eta desatze gina egiten dute justizia hitza. Zate baterako. Gizartean justizia nola erabiltzen da ikusita, kontzeptu hori batzuetan konbenentziaz erabiltzen den susmoaz, kutsatua dago. Ez dakit, auzetegi gorenak, indargabetu egin du, bigarren instantzian, aldeko lau botoarekin eta kontrako hirurekin, beheragoko auzitegi batek esan duna, eta ematen du, ez dakit, auzitegi batek bestearen kontra egiten duna, eta asko esaten dute, bueno, justizia zer da, herrian askotan entzuten da, justizia, jolasa bada. Eta hortik ere, justiziaren hitza eta konzeptua pixka kolokan jartzen da. Edo beste batzuetan justizi hitzak lotuta dago beste zentzu batekin. Erabiltzen da hitz bat eta zentzua beste bada. Ezate bateko mendekua. Segun baita ere ze tonuarekin, ze tonua erabiltzen dan, ni justizia behar dut, nahikoa da tonua entzutea, konturatzeko horrek ez dula justizia askatzen, mendekua askatzen dula, nahikoa da tonua, takit, Nova Yorkeko atentaduak gertau zianen, eta handikan zeitun, ez da, Bushek ateazunen justizia infinita, izeneko bere ekintza, amaigabeko justizia, danok ulertu genuen amaigabeko justizia edo justizia infinita horren atzean zegoela beste gauz bat, ez da, amaigabeko mendekua gauza gertauzian modun, kutsatua zegoela justizia eta mendekua dudari gabe. Hortaz garbitu behar da atzikimendu hauetatik justizia hitza eta konzeptua ondo ulertzeko dudari gabe. Orduan, bi aurre esplikazioie pentsatzen dute importantia direla. Baina, hauek ondo eginda gero, esan dezagun gauz bat, Biblian justizi hitza zentzu oso positiboan erabiltzen dela. Biblian justizi hitza ez dagoela bazter baten jarrita, Jangoikoaren errebelazioaren erdigunean dagola. Ejemplu bat jarriko dizuet. Erruki hitzak gutxitan azaltzen da Itunberrian, Nik uste Itunberriaren bihotza dala, baino hitza bezala gutxitan azaltzen da. Zango dizuet, ni begiratu indetala, eta 10 aldiz bakarrik azaltzen da evangeliotan, erruki hitza. Eta 10 horietatik 5 dira, hain zuzen, Magnifican eta Benedictus kantiketan azaltzen dianak. Ja 5 bakarrik falta zaigu, Eta beste 2 dira, Itun zaharreko aipamena eginez. Beste bada, jakina, zoriontasunarena, zorioneko direnak, haiek bai ditu jangoikoak erruki izango, ezta? Eta
nahiko ezezaguna den beste testu baten ere azaltzen da. Eta irakurriko ez, Mateo 23:23. Eta esaten du, aizuek lege maisu eta fariseu itzura zaleok, amarrenak ordaintzen dituzue eta legeko gauzarik garrantzizkoenak berriz bazterrera usten. Zeintzu dira garrantzizkoen hauek? Eta esaten du, zuzenbidea, errukia eta leialtasuna. Orduan, justizia, errukia eta leialtasuna. Eta esaten ditu, hauek diala, gauzarik garrantzizkoenak. Eta esaten du, justizia eta errukia. Orduan, bilak parean jartzen ditu, eta ez elkarren kontra. Esan guratzua dia, Jesukristoaren hitz hauek. Elizaren erakaspenari dagokionez, Benedikto Hamaseigarrenak izan da, bi kontzeptuen horiek artean aurkotasunik ez dagoela argitzen alegin handiena egin duena. Nik uste oso alegin handia egin duela Benedikto Hamaseigarrena. Hau ondo argitzeko. Esate baterako, Spe Salvi izeneko enziklikan, esaten du Jaungoikoa justizia dala, eta justizia egiten dula. Graziak ez dula baztertzen justizia, ez dula zuzen gabekeria zuzen bihurtzen. Esaten du, ez da guztia garbitzen duen eskuila, lurrean egin izan den guztia beti balio bereko izatera iritziz, errukiagatik. Era honetako zeru eta graziaren aurka protesta egin zuen arrazoiez Dostoievskik, Los Hermanos Karamazov bere eleberrian, azkenian betiereko otorduan gaiztuak dira eseriko mailan biktimen ondoan ezer gertatu ez baliz bezala. Zaten du, Spe Salvik, berrogeita laugarrengo puntuan. Ez? Zinleike esan, jango errukitzua da, eta orduan errukitzua da neskeo berdin da biktima izatea, edo zuk eraginduzuna, sufrimendura eraginduzuna izatea berdina da, ez da berdina. Baita ere Caritas in Veritate izeneko enziklikan beste testu batzuk daude oso garrantzizkoak, Aita Santu, Benedikto Aita Santuak esaten duna, pasatu egingo ditut, baina oso garrantzizko dira batzuk ere bai, esaten du, egiarik gabe karitatea sentimentalismo utza litzakela. Eta baita ere esaten du, egiarik gabeko karitatea erraz nazi daiteke sentimentu multzo batekin. Orduan, tesiza. Hemen tesiza da, elkarrengandik separatu ezinak direla, egia eta karitatea, separatu ezinak, berezi ezinak, justizia eta errukiare bai. Eta, hemendikan ikusteko dugu, hirugarrego definizioa. Justiziaren beste definizio, edo esan nahi bat hemen argitzen dugu. Hauxe da. Jainkoaren errukia, gizakia berregiten duen justizia da. Errukia da, gizakiak berregiten duen justizia. Ez bakarrikan ze diferentzi dago justizitik errukira. Errukia da justiziak, baino gure berregitea eragiten duena. Miller, kardinalak, badakizue Aita Santuaren Aita Santuari laguntzen diola fede mailan, esaten du beak, jangoikoak garen bezelakoak onartzen gaitu, baina ez gaitu aurkitu gaituen era berean usten, bere maitasunaren neurriaren arabera eraberritzen gaitu, haren graziak gu zuzen egitera datorkigunean ez gaitu gaudenean usten. Gugan sartu eta eraldatzen gaituen doaina da haren grazia. Bueno, aurrera jo dezagun. Nik uste, hau nahiko aurkitu degula. Aurrera jo dezagun.
Justizia eta errukia elkarrengandik banaezina dira. Hau nik uste argitu degula, edo saiatu geha argitzen behintzat, ezta? Oain beste pauso bat eman dezagun, errukiak badu justizia gainditzen duen plus edo gehigarri bat. Errukiak justiziaren gainetik duen lehentasuna, nagusitasuna. Beste pauso bat egiten dugu. Garrantzia handikoa da, errukiak justiziaren gain duen lehentasuna. Jansenismoaren arriskuan ez erortzeko dudari gabe. Justiziak berekin dituen eskakizun estuen erdian, errukia konfiantza eta laitasuna ez galtzen laguntzen digu. Zate baterako, Akinoko Santo Tomas gaurko egunean, aitatu behar dugu. Errukiri gabeko justizia kurdelkeria da, zaten du beak. Errukiri gabeko justizia krudelkeria da. Francisco Aita Santuak esandakoa da, justizia eta errukia bateratzeko gai ez bagera, alferrik zorrotzak izango gera eta erabat zuzengabeak. Eta baita ere beste arlo batzuetan, juridiko arloen askotan entzun dugu, sumun ius, suma inuria, justiziari gogorrena, injustiziari handiena, hori ere, beste arlo baten, esaten dan ezaera da. Hortaz, justizia baino lehenagokoa dira grazia, karitatea eta maitasuna eta errukia, eta hauek argi ematen diote hauei. Eta medikan dator oso oinarrizko konbentzimentu oso importantea. Oinarrizko konbentzimentua zer da? Jangoikoak ez gaitu maite zuzenak edo zintzua geralako. Ez. Pekatari izanek maite gaitu. Doainik maite gaitu jangoikoak. Eta zuzen edo zintzu izateko bidean jartzen gaitu. Zuzenak izan gaitezke, eta izango gerala esperantza daukagu, jangoikoak maite gaitulako. Ez gera zuzenak, beak ez gaitu maite zuzena geralako, baizikan eta zuzenak izango gea maite gaituelako, diferentia da, dudari gabe. Gauzak alderdi logikotik edo filosofikotik begiraturik, ematen du justizia, karitatea baino lehenagokoa dela. Aurre pausua, justizia, bigarrengo pausua, karitatea izango da. Baina alderdi teologikotik eta bizitzako esperientzitik ere bai. Ez bakarrekan alderdi teologikotik, Karitatea lehenagokoa da eta goragokoa da justizia baino. Eta ahalbidetu egiten du karitateak justizia. Ni oso maitea daukat Zakeoren gertakizuna evangelioan. Ez da, bakizute Lukasen evangelioan 19. kapitulan dator, eta oso maitea dut. Pasarte hori. Eta Jesus Zakeoren etxean sartzen dala, ez dakigu zertaz aritu zan, pena da honelako grabadora ez izatea Jesus zer kontatzen zuen, ez da, Baskal ondoko solasaldi hartan, baina ez dakigu zer esan zuen, baina bai dakigu zenolako erreazioak izan zuen Zakeok, berari entzun da gero, edo ikusita gero. Batean zuti jarri zan, eta esan zuen, neuro ondasunen erdila behartzuei ematen diet. Eta gero, esan zuen, eta inori ezer ostu badiot, lauelako bihurtuko diot. Guk izango goneke, aldrebez, Zakeo, aldrebez esan dezu, lehenbiziko esan berko zen duen, inori ezer ostu baldi mediozu, voltatu behar diozula, eta gero esan zazu, zure ondasunen erdila karitateagetik emango diozula. Aldrebez egin dezu, Zakeo, baina behar esango zuen, ez aldrebez ez egin det grazia eman zaigun modun. Ni lehenengo egin det jangoikoak neregan karitateak ere indu, eta karitateagatik nire ondasuna banatu egingo ditut. Eta gero, konturatzen naiz, zuzena ere ez naizela izan, eta zuzena ez naizela justizia izateko ere aukera izango detala.
Oso nabarmena bada hori. Berriz diot, oinarrizko komentzimentu hau oso importantea da. Zertan oinarritzen dan nire autoestimua? Gaur egun askotan erabiltzen dan, ez da, hitza. Nire autoestimua zertan datza, zertan oinarritzen da. Zuzentasunezko nire ekintzetan, nire burua baloratzen dut, nire ekintzak zuzena diralako, eta, baloratu egiten dut, ni pertsona ona naizela, eta, hortan oinarritzen da nire autoestimua, edo nire autoestimua oinarritzen da, ni baldintzari gabe maitatua sentitzen naizela, zertan oinarritzen da. Eta jakina, errukiaren lehentasunak garbi azpimarratzen du hauxe dela gero autoestimoaren benetako arrazoia. Jakina, gu baldintzari gabe maitatua sentitzen gera. Eta hortik etorriko da jakina aukera, posibilidadea, indarra, baita ere, ekintza honak egiteko eta geure burua baloratzeko beste neurri baten, baino lehen mezu, autoestimoaren abiapuntua izan da baldintzari gabeko maitatua izatean. Azkenik. Erruki kontzeptutik sortzen diren ondorio praktiko batzuk. Ondorio praktikoak ateatzea ere ona da. Ni hemen hitzaldian 3 definizio eman ditut. Eta nik uste definizio bakoitzetik ondorio praktiko bat atera daitekela. Lehenengo definizioa, gogoratzen dizue dela, zoritzarrekoen gana, doakabekoeren gana, edo pekatarien gana, erabat emana dagoen karitatea. Karitatea ematen da, baina bat ere zaniete meriturik, edo pekataria den baten miseri gorrian dagon baten gana. Honen aurrean, gerta dakiguken gauzari larriena, geure pekatuaren kontzientziarik ez izatea izango litzake, hoize bai, zatekan, zu ez baldin badaukazu, zeure behartasunaren kontzientzia, zu ez baldin bazea miserablia sentitzen, orduan errukiaz da zuretzako. Hori bai dala, hain zuzen, hori bai dala, geuren kultura honek dakarkigun evangelioaren kontrako joera. Ni ez baldin naiz pekatari sentitzen, orduan errukiaz da niretzako. Benetan behartzu izatearen kontzientzia bizia izatea eskatzen du errukiaren konzeptua. Arrokeriak eta norbera aski izateak errukiaren jaiotordutik kanpoa gilditzean dakar. Bestela, Akordatzen naiz, badakizute guain asko ez dela, aste batzuk egon ginela, Espainiako gotzainok gogo jardunak egiten, eta gogo jardun horietan eman zizkiguten hitzaldien artean, esango dizuet, zer izan zan, behar bada, gehien ikutu ninduena, ezta? Pekatu hori buruzko hitzaldian geunden, eta jesuitak, ejerzizioak ematen zituna, esan zigun, errukia edo pekatuaren kontzientzia sentitzeko, pekatua zer dan ohartzeko, izan behar zehala ez bakarrikan pekataria, baizikan eta pekatari barkatua izan behar dezula. Pekatari barkatua ez baldin bazera, etzerala ohartuko pekatuaren dramaz, etziala ohartuko. Zate baterako, seme galduaren parabolan, ze momentutan ohartzen da seme galdua pekatua berekin daukan drama hundilaz. Ez da ohartzen, alik eta aitarekin topo egin arte eta barkatua izan arte, orduntze konturatzen da pekatuaren drama hundilaz. Errukiaren esperientzia izan dezunen ordun konturatzen zea zure dramaz. Bea izan arte etzea konturatzen. Bigarrengo
definizioa. Akordatzen zeate, izan degula bigarrengo definizioa, errukia ez dela doakeben ganako gupida edo pena sentitze hutza, ura bere zoritzarretik ateratzen duen grazia ere badela. Hain zuzen, errukia bai, baina ez erlatibismoa. Ez erlatibismoa. Aurtengo eguberri gaueko mezan, esaldi indartzu hau egin zuen Frantzisko Aita Santuak. Ni bintzen dere hitzaldietan egun haietan saiatu nintzen pixkat hau azpimarratzen, baina ikusiet ez duela oihartzen handirik izan, eta hau izan zuen. Mundua gogorra izan da pekatariarekin, baina barkabera pekatuarekin. Kristok alderantziz, malgutasunik gabea da pekatuarekin, eta barkabera pekatariarekin. A ber, oso diferentea gea, oso diferentea gea. Ni akortzen naiz, gaztetan martutenea juten nintzala, han jartzen zula sarreran ja kenduta dago, baina jartzen zuen San Agustinen esaldi bat martuteneko sarreran, eta jartzen zuen, odia el delito y ama el delincuente, jartzen zuen, San Agustinera, bai garbi jarrita zegoela, ez da. Bueno, begira, Garrigula Grantz badakizute, Dominiko bat izan zala, teologian lan handia eta sakona egin zuena, eta begira zer digun honi buruz. Elizak gogor eusten die printzipioei sinisten duelako, baina biosbera da praktikan maite duelako. Munduak ordea, ulerbera dira printzipioetan sinisten ez duelako, baina bios gogor praktikan maite ez duelako. Hoxe da, azkenengo, bigarrengo ondorioa. Ordu nik uste bereizi behar degula, zer pentsaten dugun pekatuarekiko eta zer pentsaten dugu pekataren ganako. Bi gauzat diferentia diela. Hirugarrengo definizioak izan dugu, Jangoikoaren errukia gizakia berregiten duen justizia dela. Honek esan nahi du egiazko errukiak barnean berekin behar dituela mistika eta estetika. Zer esan diet honekin? Jangoikoaren errukia doakoa dela, doainezkoa. Baina ez merkea. Merkea ez, da doainezkoa, eta ez da gauza bera. Askotan gu doainekoa dela izateak ulertzen dugu merkea dela. Eta honekin esan nahi dut, mistika, benetako mistika eskuti dakarrela estetika. Batek esan zuen, jangoikoa bere grazia ematen duenean gizakiak izerdia botatzen duela, eta hori egia da. Jangoikoaren errukia doainik izanik ez du ezaten horrekin guri erronka handi bat jartzen digula aurretik, ezta. Eta laugarrengo ondorio bat ere. Justizia eta errukia, bikotea, bana ezina dan arren, errukiak lehentasuna dauka, ezta? Hori izan dugu. Honen ondorioa, kontu izan behar da, berreskuratua izan dena, ez dedila bioz gogorrekoa bihurtu. Hori batzutan gertatzen da. Konbertitu berriak direnekin. Horrelako gertatzen da norbaitek erretziari usten dio, eta gero oso gogorra da erretzen dutenekin. Aizu, oain bilabete arte, zu erretzearekin batea ibiligea, oain etzaitez horren gogorra izan erretzen dutenekin. Hori batzutan gertatzen da. Neurri batean fundamentalista izan daiteken jarrera honetan kontraesan badago, guk geure ezintasuna nabaritzea nahi izan zuen jangoikoak, gu besten ezintasuna eta argalkeria pazientziaz ulertzen jakin dezagun. Hortaz, errukiaren doaina ondo ulertzearen adierazgarria zein da? Izan zaitezte zeure buruarekin zorrotz, exigente, eta bestekin eskuzabal. Nik uste toixe dela errukia ondo ulertu digunaren seinale.
bueno, oain bai azkenik, esan dut azkenik eta azkenik, oain bai azkenik, errukiaren sekretua. Errukiaren sekretua. Ez dugu astu behar, esperientzi batek eraman zuela Lutero bere justifikazio kontzeptua sortzera, eta gu guztiontzat ere oso hurbilekoa dela esperientzi hori, ezintasunean oinarrituko esperientzi hori. Guk ere, daukagu esperientzia, ni askotan juten ez konfesatzea, eta ematen du beti gauza berberatan konfesatzen naizela, eta ematen du aurrera bidea ez detala egiten, horrelako esperientzia dano daukagu, ezta? Eta San Paulok Erromatarrei zuzenduriko gutunean zer dioen gogoratzen dugu, ezta? Ez dut neure jokabidea ulertzen, nahi dudana ez bai dut egiten, eta gorrotu dudana urazi egiten dut. Neri esku dago on egin nahi izatea, baina ez on egitea, kontraesana handia dago geure barnean, ezta? Eta badakigu gainea, esperientziaz, askotan esaten da, nahi izatea, al izatea da. Querer es poder. Hori gezurra hutsa da. Querer es poder, hori ez da kristaua. Hori voluntarismo hutsa da. Ez da egia. Ez da egia. Eta gainera voluntarismoa gauza kondo ateratzen zaizkigunen arrokeria izaten da. Eta gaizki ateratzen zaizkigunen etzipena gertatzen da. Orduan voluntarismoa oso arriskutsua da, zertikan edo arrokerian erortzen da, edo etzipenian erortzen da. Eta gu ez gaude ez baten, ez besten. Orduan, errukiaren sekretua nun dago? Bueno, errukiaren sekretua da, dudari gabe, berpistean badela. Berpistea badela. Esaten du, Spezalbik, 42. Puntuan esaten du, ezin daitekela justiziarik izan, hilen pizturari gabe, baina hilen piztuera bada. Eta Jesus piztu zan. Eta Jesus piztu baldin bazan miraria badago. Eta miraria baldin badago grazia ere bada. Orduan, berpistea bada, miraria bada, grazia bada, eta horrek esan nahi du, ezer ezetik sortu ginduen jangoikoak bere errukiaz egingo gaituela santu. Ni akorretzen naiz erretiro baten apaiz bati entzun niola oain egin dute venerable don Jose Rivera baita ere gure direktore espirituala izan zen Toledon, eta akorratzen naiz bea hau esplikatzen ari zala momentu baten esan zigula, arrisku bizian gaude santu izateko, arrisku bizian esaten zuen, bai, esaten zigun, zeinistu zazue arrisku bizian gaude santu izateko, zeratik jango hortarako sortu gaitu, eta egingo du, bea almena dauka egiteko, eta gu borontatea baldin bako horrela izango da, ordu zeinistu zazu mirario gertatuko dela, arrisku bizian gaudelako, santu izango geralako, eta izango dala. Ezer ezetik sortu ginduen jangoikoak bere errukiaz egingo gaitu santu. Hoize da nire azkenengo hitza.